Sukaldean sortzaile, talderen izena, BDD, ikastetxea, Bilboko eskolatuek, adinak, 12 urte ditugu, errezitaren izena, Indabak Baserrixe. Kaixo, gu, Diego, Bernat eta David gara, eta gure errezeta azalduko duzu. Jatorria eta historia, gure mama, historia bat da. Nire mama dementzia zeukan, orduan nik bere etxera joaten ginenean, jateko nire mama Indabak itxare egiten zuen. Osagaiak, Eliorroko piperrak, Indaba gorriak, odolostea, txorizoa, gatxa eta oliba. Lehenengo ipintzen dugu txorizoa, odolostea, gatxa eta oliba. Ordu bat geroago horrela daude Indabak. Eta orain piperrak moztu egingo dugu. Sua etxari dugu, eta horrela geratu dira Indabak. Agur!